Arratsalde guztioi, Hondarribin gara gaurko honetan, eguna aizetxua benetan eta itxaso nahasia dugu gainera eta asteburu osorako hori dio prebizioak, beraz itxaso zabaleko estropada benetan mamitsuak izango ditugu gaur Hondarribian eta bihar Kaixasaria Castron, Kantabrian eta honetxek, eguraldi honek markatuko du zalantzarik gabe asteburua itxasoaren egoera ez da txantxetakoa, batipator kanpokaldean, eta ea nola moldatzen diren gaur gure protagonistak. Hondarribiko ikurriña, Mafresaria jokoan, oso estropada ederra, ikusgarria, hondartzan gaur jenderik ez, espaita hondartza girorik tokatu, baina estropada jarraitzeko izugarrizko ikusmina hemen Hondarribi aldean. Ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Eskatu eta eskatu jardun gara, haizea eta itxaso pixka bat, eta uste dute asteburu honetan denetarik izango dugula eta neurri ederrean. Hori da, ekainean pentsa noiz hasi ginen Sevillan emanaldiekin eta lehenbizikoz trapalea itxaso berdea deitzen diogun hori, gaur daukagu, aste osoan zehar batez ere ostegunetik aurrera, ondoko itxasoa izan dugu, 2 metro eta bar, eta orain, azken orduan edo goizetik bintzat, dena nazten duen beste gonbidatua. Haizea, txantxetarako ez dago, horre, arkumeak, itxaso urgaineko arkumeak ere ikusten ditugu, Endaiako harri gurtzean ere azintzen du, eta iruditzen zait gaur, gozatu eder bat hartzeko moduan izango garela, beste lehorren ikusi ditugu, palka handiak eta denetik hartzen, Mikel, eta, orain arte izan ez duguna, baldintzei dagokionez, gaur izango dugu. Halaxe da, eta emozio galantare bai, jaun Andreok, puntu bakar bateko errenta baitu liderrak Hondarribiak Urdaibairen aurretik eta kai aldean izan da, gaur elkarrizketak egiten izango dugun lankidea Xabier Ormazabal. Arratsaldeon Xabier, eta konta iguzu, nolako giroa, nolako tentsioa, nolako keska, batipat gaur naturak ekarritako baldintzak ikusita protagonisten artean, aurrera. Ea, une batetik bestera audio gora beratxoiek egokitu eta Xabier Ormazabalen hitzak behar bezala entzuteko moduan garen. Geroxeago bestela moldatuko gara eta egia esan eguraldi benetan berezia gaurko honetan eta Ibon Gaztañazpi pentsa daiteke gaur kale zozketaren eragina ere nahiko nabarmena gaurko lehiari begira, gehien bat 2 minututan lanean hasiko direla, esan digute oraintxe epaimaitik, eta Ibon ari ginen komentatzen, esan daiteke gaur haizeak mendebaldetik eta jota 3., 4. kale horietatik aritzea izan daitekela, estropada zati batean behintzat abantaila ederra, ez? Teoriak alaxe esaten du orain dagoen haize mota honekin, argi eta garbi, mendebaldekoa, ipar mendebaldekoa itxasoare bai, basotik deitzen zaion haize klasea dago, eta hala ematen du, baina Patxi Frantzesekin 2 hitz ere egin ditugu, eta ark esan digunez, lehenbiziko kalea ere, garbixeago omentzegon, eta beste kontu bat, Mikel, aste honetan, ostegunean bertan, ilargi betea izan dugu, eta marea ikeragarri biziak izan dira, estropada, ordu punta samarrean izango da, eta korrontea geldi samar, baina koefiziente oso altua, 89koa, eta ikusten ari gara, alako giroekin, aldeak handitu egiten direla. Bueno, Xabier Ormazabal ere prest dugu, bien bitartean hemen zailkapena, gogoratu puntu bakar bateko errenta Hondarribiak, orain artean 8 garaipen Hondarribiak, Urdaibeik 4, San Juanek 1, eta hemendik aurrera txanda guztiak, liga bukatu arte, zailkapen nagusiaren arabera antolatuko dira. Bueno, ea audio arazo horiek konponduta Xabier agurtzeko moduan garen. Arratsaldeon Xabier, ze moduzko giroa aurkitu duzu gaur kaian protagonisten inguruan? Arratsaldeon Mikel, arratsaldeon Ibon, ikusentzuleok, giro aparta gaurkoan Hondarribian, etxekoak bai dira hondarribitarrak, kolore berde argia nagusi kaimuturrean, itxasoa badago, haizea badago, lehia ere estua sailkapenean, eta ordezkariak kezkatuta, 2 metroko olatuak prebizioetan, eta giroaz gain, ikusi beharko da, estropadak ze ematen duen. Ederki ba, Xabier, eta jadanik ari dira, ontziak, lehen kalean arituko direnak epailen agindutara kokatzen, eta lehen kaletik San Pedro arituko da, 2. Portugalete, 3. Zumaia, 4. Zierbena.
Badakizu aurreko asteburuan Portugaletek errenta zabaldu egin zuela, hunditu, Zumaiaren aurretik orain 9 puntu ditu, Zumaiarrek ikaragarrizko balentri egin beharko lukete, puntuagarriak diren 4 estropada falta dira abuztua bukatzeko eta erabakitzeko zein duan matematikoki bera, baina mirari handi bat beharko dute Zumaiarrek Ibon, egoerari buelta emateko. Bai, miraria bildurgarritakoa beharko luke, baina hemen, begira, estropada jokatu egin behar dira, eta almuga marra zeharkatu artista ezer bukatzen, eta saiatu beharra daukete. Galantagoak, haundiagoak ere ikusi baititu. Bandera txuria, eta gorria ere astindu du. Itsasoko epailea Jaun Andreok, hasi da estropada, eta hor ditugu zintzo lanean. Begira San Pedro, nola atera den. Bera bat, baborrera enfilatuta nola atera den. Portugalete eta Zumaia, estropadaren burua hartuta hasiera honetan. 20 segundu besterik ez, segundo batean dira, baina gaur pentsa daiteke Ibon, dugun haitzearekin eta hor kanpokaldean itsasoak duen itxurarekin tarte handi xamarrak izango dira. Bai. Ez dira inundik ere, horrela pare-parean ibiliko, hortik aurrera eta begira, oraindik barruan daude, eta begira, treniruak zanbuluka hasi dira, eskolera hau libratzen dutenean ez dakiru izango. Guazen aurkezpenekin eta lehenengo albistea San Pedrori dagokionez, gaur entrenatzaileak bai, aldaketak egitea erabaki duela, Arostegik, eta, besteak beste, patroia ere, gaton dugula, hain zuzen, bigarren ontziko patroia, demoraldian zea. Bai, eta egia zen gatonek, treniruan atzeko txopari dutzeko egun, oso zaila, eta hortaz gain, patroiaz gain, beste 3 aldaketa ere egin ditu Baborrean, Ibai González eta Carlos Miguel sartu dira, eta estriborrean berriz, Alberto Inurrategi. Eta Zumaia estropadaren buruan, San Pedro 2 segunduko atzerapenarekin, hemen orain Portugalete, Zierbena ere aurretik, Zumaiarekin batera, eta Portugaletek aurreko asteburuan lasaitasun handia, irabazita, beste gorputzaldi batekin ekingo dioten zalantzalik gabe mutilek asteburuari. Eta hemen patroia, karpintero dugu, aldaketa bat, eta gero beste arraunlari bat ere bai, Jonander Bayon, Babor espaldan, gaur arraunen ari dena, Anuarbe, berriz lehorrean, eta pixka bat, zarautzen hain emaitza ona, lortu zuen jarrilera ari, pixkate jarripine emane izan dio, Angel Gomez entrenatzaileak. Zumaiaren hasiera ona, frantzesen gizonak 2 segunduko errentarekin aurretik dira, eta hauek zirte osart seguruenik denaren bila joango dira asteburu honetan, 2 aldaketa egin ditu frantzesek. Bai jauna, eta estriborrean Jagoba urain, lehorrean Jon Badiola geratu da, eta Baborrean berriz, Iñaki Larrañaga bigarren tostan sartu da, hor ikusten dugu, bisira zuriarekin, Iñaki Urturia 3. tosta ekarri du, eta Iñaki Errazkin lehorrean da. Pizka bat urtu osoan patxi frantzez egiten ari den mugimendua. Harrigarria, Zumaiak lortu duen errenta, Porturi 2 segundu, Zierbena eta San Pedrori 1, zea orain 16 kilometroko abiaduraz astintzen ari da, ipar mendebaldetik, eta Zumaia 3. kaletik ari da, Zierbena 4. kaletik, hemen Zierbena eta Zierbenari dagokionez Zuntzunegi 4 aldaketa egin ditu. 2 Baborrean da 2 estriborrean David Pérez, 5. tostar eta Asier Hernández, gerri-gerrian, eta Baborrean berriz, Eladio Sánchez eta Mario Hernando, guztira 4 aldaketa. Zuntzunegik egindakoa. Eta horrez da giro, Mikel, begira. Desagertura egiten da, trenerua. Kanpo kaldera irten da, horma gutxi. Ondoko itxasoa, haizea, hauxe trafalla, Trafalliatik gorako ere bai. Anemometroak 3ko haizea markatzen du, baina askoz gehiago dugu. Ez dakit hor, babestuta egongo da une batez anemometroa, edo ontzia buelta ematen, baina hori garbi dago, ez dela ez gaur hemen dugun haizea. Eta labur Angel Gomezen hitzak ekarriko ditugu pantailetara, Portugaleteko arraunlari eta entrenatzailea da bera. Bueno, en descenso automático no hemos estado todavía. Teníamos un margen de 5 puntos, hemos seguido peleando, creo que hemos vuelto a coger una línea ascendente y este fin de semana toca mantenerlo, ¿no? Hombre, yo preferiría las de fuera, pero bueno, ha tocado la 2, hay que remar y hay que hacer la buena. El objetivo de hoy es intentar estar lo más arriba posible, sin dejar de mirar para atrás, porque está claro que cualquiera es un rival a batir, y más Zumaia, que es un equipo duro, pero no podemos mirar para atrás, hay que mirar para adelante.
garbi ditu gauzak, ostasuna ez bere hausnarketa egiten Angel Gomez, haizea gora orain, anemometroak 20-21 abiadura markatzen digu hor kanpokaldean eta hori bai. Hor ez dago dudarik haizeak ederki astentzen ditu traineruak Ibon. Bai, haizea eta ondoko itxasoa, askotan aizolatu ikusten dugu, baina hor traineruak ia desagertzen. Eta sekula ez da gakiten, ze txandatan izaten dan bandera, baina halako giroekin eta halako baldintzekin, aldaketek ere eragin handia izaten dute. Bai, noski. Ea ba, maniobraren garaia hementxe da. Ikusi irudiak eta ez dute aparteko komentariori behar. Zaitasun oso ondiako. Irurak, honena San Pedro, baina lau traineruak ze ziaboga egin duten. Zumaiak 5-0-biko kronoa, segundu terdira Portu, irura Zierbena, 5-0 San Pedro. 5-0-3, beraz Portuk Zumaiaren atzetik, Zierbenak 5-0-5, San Pedrok 5-0-6. Eta maniobraztean Zumaia Portugaleteri 2, Zierbenari eta San Pedrori 5. Baina aldaketa handiak izango dira hemen orain. Orain olatuekin egin behar da. Bai, Popareko giroa, urgaina hor, nabarmen ikusten da, nola dagoen mugitua. Hasiak Zurinagarekin ere egon gara, Zodiakean buelta egin da gero, eta esan dugu batetik koska ikeragarria zeudela, eta bestetik, kanpo horretan, olatuaren norabidea, laugarren kaletik, lehenbiziko dela alegia, Iger Lurmuturretik, endai aldera bezala. Begira. Harrigarri eruditzen zaiz, Zierbena, hain atzean ikustea, laugarren kaletik, 6 segundu galduta, pareko kalean Zumaia baita, hirugarrengoan, eta hau estropadaren buruan, Ibon. Zumaiari ere ikusi izan dizkiogu, Zarauzko estropada horretik, larun batean eta oso estropada honak egiten. Begira, nola jartzen den trainerua, Ahora, Mendi! Zikina ere badago, Zikina bai, patrontzarako egun benetan gogorra, exigentzia handikoa. Ikeragarria. Zerak hartu Zierbenak. Eta gaur, olatu handiak ikusten ditugu, baina esate baterako Zarautzen edo Castron Espainiko txapelketan ikusi genuen Popareko giro bizi hori behar bada ez. Arratsaldeon Jose Manuel, lehengo luzean, laugarren itxetate, itxaso badago. Itxasoa badago eta iziare handia dago. Baina, hain bueltan ikusten nahi nintzen bezala Portugal eta harrapatu dugu, Zierban nahi pare bat segundu kentzen nahigia, eta, Zumaia harrapatzen dugu. Joanekoan eta itzulekoan aldaketa handiak itxaso. Bai, lehenguan Zarautzen olatu bizka bat zeon, polita, baina gar dago itxasua eta izia. Eta hoi bila juntatzen diaria, bakizu sepazta. Ikuslientzako estropa polita, baina barrun juteko ez olako polita. Garraran loreek sufritu egin behar dute itxasua. Bai, beti sufritzen da. Ona donian ez sufritu iten dute eta txarra da honian pentsatu. Eskerrik asko. Bale, zuri. Sufritzen bai, Zierbena bat ipat orain, 8 segunduko galera, handi xamarra. Eta Zumaia eusten, eta Portu hortxe. Markaketa zorrotza egite. Parrurak ez da puskatzen ari. Karga, proa! Goazen bat Zumaiarekin. Karga! Ai! Atzea! Ai! Ahora! Ai! Hor babes harrapatuko dute horrein. Hor arrantza portua dagoen igur hortatik barrua. Hortik barrenera, hortik bai. Hor bertan, frantxez entrenatzailea, mutilei autuak ematen, bat patroiari. Hor Zumaia baborrera jodu eta mugimendu pixka bat antinaturala egin beharko du. Eta pare bat metro gehiago ere bai. Portugalete baino. 2 segundo, Zumaia eta Porturen artean. Argi dago, Zumaiarrek orain asteburu honetan zirte ozarte egin behar dutela, itxaso zabaleko 2 estropada, azkenengo biak Portugaleten, hor kale zozketak eragin handiagoa izango du gainera, eta ezin dute utxik egin. Utxik ez, 4 egunetan asmatu behar dute. 4 egunetan asmatu eta gainera tartean, beste untxire mazartu. Orain dagoeneko barruan dira, bukara arte lagunduko di olatuak, Kampoa baino garbiago gainera. Hemen Portugalet ere bai, ezkerreko lehioan duzue.
Eta oso atzean, Zierbena San Pedro 5 segundura, baina gaur Arostegik aldaketak egin ditu, eta argi dago beste helburu batzu ditula hemendik aurrera, rotazioak eta Donostiako lehiari begira aldala lehiako reldu eta bar. Baina Zierbenak, beti izaten duguna fetxa hauetan, behar bada lan kargak eta entrenatzaileen estrategiak ez da. Baina azken aldian estropada gehitxo bezala ari da, irregular eta B mailatik bera. Gaur besteak guztiak palkakin edo pestainakin doaz, eta ziabogetan gora bera gehiago egon daitezke, behar bada. Garbi, Zumaia aurretik, 5 segundu porturi, hauxe du errentarik handiena, Telmo deun traineruak. San Pedro bera ez dakit, porturen aurretik izaten, Hortxe dira. Eta azkena, Zierbena. Hor dira Zumaiarra, Osa eta bere mutilak. Honegia ez, ziaboga. Zabal txamarra, bai. San Pedro itxia. Porturen aurretik irten da San Pedro garbi. Eta Zierbena azkena da. Zumaiarentzat 10-0-6, San Pedrok eta Portugaletek 10 eta 11, Zierbenak 10 eta 14, baina irten Libia trainerua, jarrilera baino azkarago irten da. Hor ikusi duguna, azkeneko minutu terdian barrura, Zumaiak, batu garbi horri, hoxeago jodiola. Tarte polita, Zumaia lorturikoa, orain gainera San Pedro kokatu da 2, Portu 3. Ea ba, 3 luzeragoa. Bizi, emango lioke. Eta biharren alako baldintza baldin badaude ere, itxasoan beti gora bera gehiago izaten dira, eta... Zumaia eta San Pedro errekuperatu egin da. Bigarren luzearen azken metro horietan, eta behar bada lehenengo kaletik. Babes pixka bat, eta San Pedro, Miguel, bigarren estropada erdi hobeak egiten ari da, hasierako egon. Nada más. José Luis, un inicio complicado. Sí, vamos ahí un poco de la pelea de atrás. Nos estamos quedando. Hay mucha mar. Quizá la calle 4, no sé, el rebote que hay allí en la punta del muelle aquel no sea lo mejor de toda del campo. A ver, en este largo y en la vuelta, a ver si mejoramos. A ver si hay suerte y podemos hacer, si llegamos bien allí, pues igual quizás podamos entrar en pelea, si no, no hay nada que hacer. Imagino que también un ojo ya de cara a la Concha. Bueno, primero vamos a terminar la liga y luego pensamos en la Concha. Eskerrik asko. Herrerias jaunaren azalpenak eta Zierbena bai atzean, 8 segunduko galera, San Pedro eta Porturen artean ez dago tarte handirik. Zumaia ondo, estropada kontrolpean eta hasieratik gainera irudietan ondo ikusten. Eta hor, Herrerias jaunak, Miguel, esan du, laugarren kalean, hor errepupa handia eta zikina zegoela. Patxi frantzesek ere, horixe esan dugu, estropaden atarian, bai, teoria gala egintzen duela, printzipioz laugarrena dela hobea, baina ondoko itxasonek hor errepupa egin duela eta hor da, Herreriasek ere horixe esan du, eta bueno. Hala ere, aukeran gaur guztiek hartuko lukete 3. edo 4. Bai. Mikel Orbañanosek ere horixe eskatu du. Estropa horretik zen, Mikel, sekaleta, bueno. 3. txarrena ez teki izango. Korta jakin duenean lehenbizikoa zuela ere. Bueno, konforme etzen. Baina gero jokatu arte ez baita jakiten. Ea ba, jaun Andreok, tarteak lortu ditu Zumaiak eta bigarren posturako hor dira burrukan Portugalete eta San Pedro eta Portuko ordezkariarekin Xabier Ormazabal. Arratsaldeon Andoni. Arratsaldeon bai. San Pedrorekin lehia estuan. Bai, oize, bai. Lehenengo luzean etxeate oso ongi bili, hortikan aurrera pixkatu beto. Bai, saiatu beharko dugu, gaurko baldintzak pixkat desberdinak izan dira, haizea dabil, olatuak kanpoan ematen du nahiko zikin dagoela, eta bueno, nola moldatzen garen. Bigarren ziaboga hontan denbora pixkatxo bat galdu dezue, baina ematen du berreskuatu indezuela. Bai, ematen du brankaz hobeto moldatzen ari garela poparean baino. Bale, eskerrik asko Andoni. Zuei. Irado jaunaren azalpenak eta hortxe dago burruka bigarren postuan Portugalete eta San Pedroren artean eta Zumaia oso serio, psikologikoki ere lehen biluze onoiek lagunduko dute taldea. Beti esan dugu, indarrez eta ez dela behar bada ligako punta-puntakoen artean ez da txandan ere, besteak indartxoago direla, mutila saiatuak eta kementsuak bai.
eta uste dut gaur aurretik aste horrek animatu eta piztu egin ditula mutilak. Eta orain arte ikustekoen arabera, ez da itxasoan, arraunketa aldetik eta okerren moldatzen den kuadrilla ez da, ez da gutxi horik ere. Acaba. Apoya proa. Ahí vámonos. Vámonos. Un apoyo. ¡Va! Ahora chavales. Minuto boya. Brankaz txukun ari da, Portugalete. Ea, gero. Mutil indartsuak ere badira hortartean. Fisikoki, beste korpuskera badutenak. Eginagoak. Bai, zailduagoak, eskarramentu handiagoak, horrezate baterako barruko kamararekin. Baborrankean eta kontraikean dudazen Astelarra nahiak, bai. Andoni García bera, bolte zorba da. Jende indartsurik, mutil fuerterik badago. Zumaiarrak, 5 segundo Porturi. Hortxe dute baliza. Amar balizako! Ba! Gogoratu, patroien zelkapenean, Unai Osa, Zumaiarren patroia buruan dela, 11 puntu. 10ekin dira San Juan Darrak, Endika Perez da Olide, baita ere Aranberri eta Alfonso Díaz. Lehenbiziko baino beha. 15 eta 28. Hasia daude horurak ibo. Begira Portu nora gonden. Zeira Portu. 15 eta 44. Zierbenak eta San Pedrok 15 eta... Urak ikera... Oraindik ordu bete falta da. Gora egingo du, baina korronte indarra galtzen joango da. Bai. Bueno, bi traineru, Zumaiak Portugaleteri. Ederatzira San Pedro eta Zierbena ere. Zumaia estropada egiten ari da. Bai, eta orain poparean ere, abantale hori ere agotzen ari da. Eta du, ikutzait, txanda oso bideratu edakarrela. Aurrera, Xavier. Arratsaldeon Zeletxaniz, bigaina izrate. Bai, gaur txaleik oso ondo egala, ez? Bentaja horrekin aurrean ikustia, ez gaude bitxuta aspaldi egile esan da, bai, oso guztua. Zer dakit ez usteko aldan zuentzako? Hombre, susteko ez dakit, ez horta etorri gau, gutan da irabazta etorri gau mutilebeak esate zuen, gaurtan da irabazei behar dio, bestela gaitzak hau, eta bueno, esan dago egiten nahi dira. Txasoa mesedea gian? Bai, oso txuku nahi dela ikusten da, egila esan behar dugu kaliak ere usten de pixka lagunduko ziula gaur, ez? Baina, bai, itxasuan azte hondan oso entramentu honak indatorri dira, eta konfiantza osoekin. Porturi aterako segunduak ea puntu bihurtzen aldiren, ez da? Bai, a ber, San Pedro eta Bultzaderko jogain pixkat, guriak aurrian aliatzen bai hori eta artean zartzea komeni, ikusiko dugu, a ber. Eskerrik asko, Angel. Bai, zuei. Etxaniz jauna, alaiago, gutxienez txanda irabazita, zer esango diozu bat taldeari, koarellari. Entrenamentu honak egin, gogotxu etorri, txanda irabazi, bueno, Portu bigarrena bada, haizu bakoitzak bere egin behar du. Eta ez dakigu nola bukatuko den denboraldia, baina lehiatzen ari da, Oso ondo lehiatzen ari da. Begira errepikapena. Eskutatuta traineruak. Galduta da trainerua, patroiaren burua bakarrik. Begira beia zekozka horratzen. Ura hundiak. Hau da, Itxaso Zabaleko estropada. Eta... Jimeno gere zerla, no? Trainerua gobernatzen. Eta badator eta nola dator, Zumaia. Erreferentziak oso onak dira. 8 segundu Porturi, Zierbena Jimenorekin hurbildu eginda 10-era, San Pedro 12-ra orain. Eta Portuk ez dauka lortzerik, Zierbena segundu, 2 segundura du, San Pedro gutxiago. Eta gaur, orain garbi jarriko zaie guztiei, poparen zulua zabaltzeko, Vamos! Bat! Ahora! Haize aldakorra, mendebaldetik, gero ekialde puntu egiten du. Eta bai. Begira guztiak baborrea. Hori eskatuko du, nonbait. Olatuan dizartzen da, mendebaldetik eta nabarmen. Zierbena ere bai, Zierbena Zumaiako guztiak. Ura ere gora dator, eta korronteak egiten duen hori. Hemen Bidasoa ibaiaren eraginpan edo egingo du. Eta danan lehenbiziko kalera, 0 kalera.
Portuk ere asmatu du orain, hurbildu eginda bostera. Eta hau Zumaiarrentzat ez da albiste ona, alderantziz Bizkaitarrentzat bikaina. Zumaiak irabazten baldin badu txanda, jarrailera bigarren izan da, gaitz erdi Portuko entzat. Zumaiari gertatu zaiona aurten, azkena egin duenean eta egun ona izan ez duenean, zeharo erori dela eta tartean, puntu asko sartu dizkola Portu. Gogoan dut Getxoko estropada, Donostiako estropada, edo Zarauzko estropadak. Hirugarren posturako orain Leia, Zierbena eta San Pedroren artean. Portugalete ongi erantzuten ari da eta Zumaia dugu hasieratik, lehen txampatik, txanda honetako nagusia. Goazen Bizkaitarrekin hemen burruka hor dago, azken postua saiesteko Zumaia eta Porturen artean. Gipuzkoarrak aurretik dira Zumaiako gorriak, baina Portuko horiak bigarren postu hori defendatzen ari dira. ¡Cargo! ¡Sigue! ¡Ahí va atrás! Eutxiko dio, ala dirudi, hemen txedira. Azken metrotan Jaun Andreok, aurretik Telmo Neutrainerua. 21 minutura ez dira helduko, baina urrutire ez dira ibiliko ibon. Ez aparte gabe, gaurko giroarekin ez zaite, mola txarra iruditzen, Portuk eutxe egingo dio, Ondo jota baina eutxe egingo dio, jarrilerak. Horda Zumaia, Telmo denontzia txandako azkarrena, bai! 20-42. Jarrilera bigarren, 5 segundura, San Pedro hirugarren, eta azkenik Zierbena txandako azkena. Ara, atzetik etorri da San Pedro eta Zierbena gainditzea ere lortu dute. 20 eta 42 Zumaiarrentzat behin-behineko denbora, 20 eta 48 Portugalete txandan bigarren, San Pedro hirugarren 20 eta 51koarekin eta 20 eta 52 Zierbenak. Iragarkien ostean bigarren txanda gogoratu Hondarribiko 29. bandera dugula jokoan, Mafresariare bai, San Migueligaren 14. jardunaldia dugu eta bigarren txandan lehen kaletik Orio, bigarrenetik Astillero, hirugarrenetik Tiran eta laugarrenetik Kabo. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Bigarren txanda une batetik bestera hasiko da, gogoratu lehen txandako azkarrena Zumaia izan dela, 20-42 eta 54ko denbora markatu du, ondoren Portu, San Pedro eta Zierbena izan dira. Orain bigarren txandan lehen kaletik Orio, bigarrenetik Astillero, hirugarrenetik Tiran eta laugarren kaletik Kabo. Beraz, babesa, orain hasieratik Galiziako bi ontzientzat, Ibon. Haizia garbi orain handik sartzen ari da, ipar mendebaldetik. Olatu ere bai, beraz babesa gehiago izango du urtera honetan. Lehen txandan, haize ipatu duzu, eta 12,9ko abiadura izan du, eta gehien bat ipar ekialdetik. Bandera txuria, Erne, Itxasoko epailaren esko orain irteera. Gorria goian, bai! Balekoa. Hasi da bigarren txanda Jaun Andreo. Ondo balekoa ere. Oso txanda berezia, orain duguna, Orio, Euskal Ordezkari bezala. Bi Galiziarrak esan dugu, orain babestuta mendebaldeko haizearen eraginarekin, eta estropaderemoaren erdikaldetik Astillero, itxaso zabalean azken estropadetan nahiko kaskar ikusi dugun taldea Ibon. Bai, Astillero ez da ekainekoa eta gainera rendimendua badiru jetxe egiten dela itxasoan, eta orain hasiera honetan bintzat horraren bila Astillero, nabarmen. Bueno, hori jo, hemen aurkezpenaren garaia dugu eta bi aldaketa egin ditu Aizperro. Hori da, Anartz Larrea sartu da Estriborrean eta Oier Raizpurua Baborrean, horretarako Josanek egun aldaketa batzuk egin ditu, beste gaur, kontraenketik Orrioritz Etxeberria eta Ode Jarrizabalaga ikusten ditugu.
Falkarekin, eta horra irakoitz. Hori uste baino, maila apalagoan da bilena, eta orain, Augustoaren bigarren herrikaldean, nola, moldatzen den. Ontzi hauen artean tiranda, zelkapenean hobekien dena, 5garren, 90ekin, San Juan 4garren, sendoago, 6 puntu gehiago Arrosek, Orio 6garrena da, Astillero 7garren, Kabo 8garren. Orio estropadaren buruan, 2 segundu, beste 3 aurkarien. Eta Astillero hori dagokionez, Dani Perez entenatzaileak, 4 mutil aldatu ditu. 2 estriborrean da 2 baborrean. Estriborrean 2 sartu dira, Adrian Miramon 3garren tostan eta Oskar Martinez hanketik, eta baborrean, tosta berdintxuan, Pablo Miranda 3garrengoan, eta Lanza hanketik. Eta esan dezagun, Zarauzko estropadarekin alderatuta, 3 mutile bakarrik errepikatzen dutela tosta, beraz Dani Perez, hau ere, zerbait bila, treniru berri bat. Aizu Ibon, eta Zarautzen, bigarren jardunaldiaren bukaeran ikusi genuen Iriondo, min hartuta, eta ditugu datuak bere osasun egoerari buruz, etzen txantxetan aritu gizona. Ez da gutxi horik ere, estropada bukatu zuen eraman egin zuten, saietxean, haustura batekin, ezer larririk ez, baina arraun egiteko modurik gabe. Bueno, hemen tiranek 2 aldaketa egin ditu, momentuz hori jo estropadaren buruan da, eta hain zuzen tiran 2 segundura dugu atzetik 3, Astillero eta Kabo, eta tiranen 2 aldaketa gaurkoan Zarauzko bigarren jardunaldiarekin konparaketa egin da. Eta biak tosta berdinean bigarrengoan Marcos Peña sartu da, horreztiri horrean ikusten dugun mutila, eta baborrean berriz, Jose Manuel Iglesias, kanbadoz entrenatzailea gaur, 5garren tostan da, eta momentuz, palka handiarekin ikusten duten, treniru bakarra dela uste du. Hori jo estropadaren buruan, oso irtera ona, ontzi bateko errenta lortu dute Aizperroren mutile. Eta hemen Kabo. Kabo gogoratu, Galiziako txapelduna dugula, demoraldi irregularra egiten, baina titulu hori hortxe dute beraiek irabazitakoa da urten. Eta gaurkoari dagokionez, Gustavo Vázquezek 2 aldaketa egin ditu. Estriborrean Daniel Torrado sartu da, Maztatostan, eta baborrean berriz, Jose Ramon Muniz urte irregularra egiten ari da, 3garren postuak ere baditu, eta ipa dezagun, hemen Hondarribian, 2004an, bandera irabazi zuela, Kabo. Halaxe da. Beraz, estropadaremu kutsuna dute hau. Hori jo buruan, baina hemen gauzak hasi besterik ez dira egin. 3 minutu terdi, oendik lan ikaragarria dago, maniobra denak egin behar dira, lan asko hor kanpokaldean ur nazioietan, ea nola moldatzen diren denak. Egira arroka, hor zuri, horrek adirazten du, itxaso dagoen. Guazen Gustavo Vázquez, Kaboko entrenatzaileak estropada aurretik esandakoa ikustera eta entzutera bat ipa. Sí, un poco cuando pasa Zarauz es cuando empezamos a pensar un poquito ahí, a mirar de reojo esa regata, pero bueno, también este fin de semana creo que es un fin de semana bonito por las regatas que son, Hondarribia, un campo de regatas bonito, donde gusta remar, donde la afición pues anima, y luego Castro, pues qué te voy a decir, igual, pues el mar parecido, y bueno, intentamos disfrutar, que haga la mayor igualdad posible entre calles y tandas, y que solo nos queda pelearlo. Gustavo Vázquezen hitzak, hori jo tirani pare bat, Astillero 5, eta Kabo segundo asko galtzen, Ibon. Arrituta, 4garren pediratzi segundo galduta, lehenbiziko luze horretan. Horain dagoeneko itxaso zabalean, 4 treniruak horra, Altxerri Gaztea prest. Eta hor begira hor, Papa Lamaki, horrela gozen handiak espaldeatzeko, Eta 56, hori jotarrentzat, orain arteko denborarik onena, lehen Zumaiak 5-0 markatu baitu. Iran biter dira, 5 gehiago Astillero, Kabo ere zailtasunak ziago bat. Eta hor ez da giro, lehen ere esan dugu, eta ez da giro hor kanpoa. Eta kontua da, Kabo, nolabait lehen txandako ontzien tartera erori dela, Portu eta Zierbenaren artean izango genuke une honetan. Ea ba. Ea hori jok, orain aurretik jarrita, patxara pixka lortzen duen, nola kudeatzen duen hori. Hemen tiran, metro batzuk egingo ditugu Galiziaren ontzia. Tírate! Tírate! Ahí! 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 ¡Tírate atrás! ¡Tírate! ¡Tírate!
hemen tiran lanean, eta beste klubeko ordezkariarekin, Dani Vázquez jaunarekin dugu, Xavier Ormazabal, aurrera. Daniel Vázquez, buenas tardes. Hola, buenas tardes. No hemos empezado de la mejor manera posible. Bueno, estamos ahí, es una calle que nos ha tocado, parece que de momento estamos un poco atrás. Vamos a luchar ahí a ver cómo sale la regata en el largo de vuelta. Y bueno, afuera se ve que está un poco malo, ¿no? A ver lo que pasa. Mucho viento y mucha mar. Sí, no esperábamos este viento. En principio la previsión era un poco viento, y está racheando y levanta cada vez más. Y bueno, ahí fuera se ve que está complicado para todos. Vale, muchas gracias, Dani. Venga, a vosotros. Eta irudi hauetan, komentatzen ari ginen, Ibon, zatarragoa, ilunagoa, itxasoa nahasiagoa ematen du dagoela hor kanpokaldean. Nire ustez, lehen txandan baino gehiago. Bai, nire ustez hau, ekarrialdi, jator eta garbi bat izan daiteke, Itxasoan giroklasionekin askotan gertatzen dena. Lehen ere esan dugu ez dakigula bandera non egon daitekeen, eta alako giroklasekin gutxiago. Momentuz horiok errenta haunditzea lortu du. Dira Irakoitz Etxeberria eta bere mutilak. 6raino igo da, orain berriro 4, 3, olatu hartuta Galiziarrek. Astillero ere ematen du lehian sartzeko asmoarekin datorrela, Ibon. Bai. Begira Irako ez nola jarri den, kaelaren gainean eta helduta, Ia dantzan bezala. Eta lehian sartzen ez dena, kabo da, Ibon. Orain Zuluan horiok, tiran berri solatuan. Zuluan, baina berriro errentakora eraman eta gero. Hortze du orain. Horra olatuan. Hau ez da, Zarautzen edo Kastron ikusi dugun, olatu klase, ez da gutxia horik ere, Ura biziagoa da, jarraitu egin behar da. Bailara luzeago du eta olatu honek. 12-13 segundo, olatu artean, eta hori periodo oso handia. Periodo oso handikoa, oso bestelakoa, ura biziagoa izaten da. Astillero bera ere, itxasoan okerrago ikusi dugu, gaur baino, Bai jauna. Euria ere bai, eta ekarri aldia, bai. Gero, igeraldera begiratuta hor urdingune batzuk ere antzematen dira zeluan, baina momentu hontan behintzat, giroa lehen txandan baino petrolagoa. Bai, iluntzen, nabarmen. Orain terneiruak dagoeneko barruan, Terneiruak barruan. Orain olatu egingo. Terrible, campeón, terrible. Posikoa Irakoitz. Bai. Ondoan eta hotxean antzeman zaio. Errenta ederra da, Kaborekin da Zierrenarekin, laugarren kaletik, maitzari bakarri begiratuta. Bueno, Urdei bai, joango da gero, uste du? Urdei bai. Hirugarrenetik Hondarribi eta laugarrenetik Urdei bai. Bat Kaiku bi San Juan. Horrezko txandura, pentsa. Ez zinean. Horiok ere behar zuen balako estropada. Ea nola bukatzen duen, honek patxara eman dizaioke. Kosanen kuadrilari. Zarauzko estropadan lortu zuten bigarren egunean, 10. postu hori eta azteko estropada hon bat behar du. Konfiantza hartzeko. Zailkapenaren erdikaldean dauden hauen artean diferentzia txikiak izan dira, eta estropada hon bat eginda hemen gaude ezateak asko balio du. Pentsa, Kontxako zailkapen estropadari eta begira, dagoeneko guztiak disimulori gabe, ala begira daude. Amar balizarako. Lan erditan, Zumaiak 10-0-6ko demora markatu. Garbi hori jotarrak aurretik, eta izu, Astillero tiraren aurretik hasiko da maniobra. Bai. Taulatuan sartu da gainera, kastan edo. Ondo. Hori jotarrak 9 eta 56ko demorarekin, Astillerok 10-0 bat, Tiranek 10-0-3, eta handa orain Kabok 10 eta 11 hain zuzen, Zumaiak baino 5 segundu gehiago, eta San Pedrok eta Portu markatutako denbora lan erditan. Ea ba, horiok Astillero hori orain 4-5, Tiran 6 aspira, Astillero atzetik aurrera. Irudi hori begiratuta, Gorputzak ondo bukatzen da ikusten da. 37 paladan. Hori normalean erritmoa, pixka bat altxa egingo dute, 35, 36 batean. Aurre ere garbi zamarra ikusten da.
Konfiantza eskatzen du, Irakoitz Etxeberri. Gaur badituzte argudioak. Jarraitzeko. Segi bere horretan, ez erraldatu gabe, Habe begira berriz, Etzan da, nola etzaten diren, habe. Menda tirar. Aurrera, Xavier, Suso Núñezekin. Buenas tardes, Suso. Hola, buenas tardes. Bueno, en 2 segundos, la renta con Astillero está ahí. Sí, bueno, tenemos ahí una pelea dura con ellos y bueno, vamos a intentar pelear estos 2 largos por sobrepasarlos e intentar hacer una buena regata hoy aquí en la mar, ¿no? No creo que contento con el sorteo de las calles. Bueno, no, aquí las calles buenas siempre son la 3 y la 4 y no estamos descontentos con la calle. Lo que hay que hacer es remar igual. Todo mar, viento y ahora lluvia. Sí, bueno, hasta ahora no hemos tenido mucha mar y ya va siendo hora de que se mueva un poquito la mar para hacer regatas bonitas y que el público también disfrute. Vale, muchas gracias, Suso. Venga, gracias a vosotros. Ea ba, tiranek patxalaldia du orain egon. Bigarren luzearen amaieren Astillero gaur hartu dio eta orain brankaz amaitu eta asmatu ezinik ditugu Galiziarrak. Eta uztaila bukaeran agustua ziren esan genuen, tiran beti gora zetorrela, baina azkeneko 3 estropadetan, Zumaian, zarautzen. Bueno, asmatu ezinik, bezala ikusten da tiran. Hori jo 6-6 segundoko errentarekin. David Alvarezen hori, orain eutxi eta gero kale hobea daukagula. Bai, baina Guruzatzeko aukera izan duelako. Este 7 metro. Eta non da itxasuan. Baliza urruti dau. 4, 5 solo de espalda. Egira Nobel estribo rankekoa. Nola pasa kosta hura? Arren iruditu zaiz, Mikel? Kabo bera, hor, barroko kamararekin hartuta pixka bat, estriborrea etorri dela, Tiran asmatu ezinik ari da. Astillerok bigarren tokia hartu du eta hor da biltzen du eta hori jo oso ondo. 7 segundo bigarrenari. Hauek izaten dira estropa da, pixkanaka, segunduari lotuz, distantzia pixkanaka hunditzen denean. Irako, azka. Egira, datu ona. Gustora doa, Irako. Hori jo estropada polita egiten ari da. Garbi. Horrore joten du olatua bazar guztietatik, Ondoko itxasua bai ipar-mendebaldetik, baina urgainan ahaztu bat. Beste tatu bat Zumaiaren jarraitzaileentzat eta txanda honetako apalena Kabo, Zumaiaren kronoa hobetzen ari da une honetan. 4 segundu, bizkorrago. Astilleroko ordezkariak Ollantzes jaunak zer dion, Xavier? José Emilio Gallantes, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, en mar y remando bastante bien. Sí, nos está saliendo una buena regata. Yo creo que estábamos haciendo buenos entrenos durante la semana y se está notando. No sé, ¿qué tal te parece el sorteo de las calles? Bueno, no siguen la lógica de otras ediciones de esta bandera. Otras veces la 3 y la 4 eran las mejores. Hoy parece que no hay tanto beneficio en esas calles. Bueno, aún y todo, el mar, olas, viento, condiciones duras. Sí, se está juntando todo hoy para ver una bonita regata y espectacular. Vale, muchas gracias. Gracias. Ollantzes jaunaren azalpenak entrenamendu onak astean zehar. Hori adierazle bikaina izaten da. Ez da automatikoa, baina adierazle ona. Ez du ezan nahi gero igandean asmatuko duzunik, asteburuko lanean, baina... Gaur behintzat bai. Gaur bai. Eta non da itxaso zabalean, pixka bat... Bazuten premia hau. Bai, genditu gabeko irakasgaia, horixe zuten. Laizte izango dira balizan orentxe. 3 traineru hori jok. 5 segundu, lehen Irakoitz Etxeberriak esan bezala Astillero lan erditan. Heldu dio horrekalariak. Hor da, 15 eta 13 hori horrentzat. Eta orain horiok, lehen, bigarren luze hona egin dute, orain kaleare eutxi behar. Ia, 9 gehiago. Astillero, 15 eta 22, Tiranek 15 eta 27. Hor da Kabo, Zambulu gaur. Haze koskak. Eta 3 segundoko atzerapena. Hala ere, Zumaiak baino, 2 segundu azkarrago. 15 eta 26 Kabo, txandako azkena.
2, a remar, olvidaos la regata. A sentir la ola. Ea orain, zer egiten duen Tiranek. Oso urruti dira, 13 segundu atzerapena. Ikaragarria da. Bai, mutila hauek orain Baborrek burua giratu eta Astilere ikusiko dute, baina hori hoia ez, eta hori izaten da txarra. Oriok errenta oso handia lortu du, 9 segundo bikain. Hemen errepikabena ikusten ari gara, Eskutatu, kaldean, giroa benetan beltza eta horronba gutxio. 2 metro terriko olatuak badira horiek. Orain eize pixka bat gehiago baterako balu, orduntxe izango litzake, kaosa era bateko. Hori komeni orain hori jotarrei, Holako diferentzia hemen lortuta zerganetan. Ekarri aldi bat. Ea Arostegi jaunak zer dioen, aurrera Xavier. Arratsaldeon, Iñaki. Bai, arratsaldeon. Bueno, denbora honetan aritzate. Bai, guztua, naspaldiko partez bigarrengo txanda hau menderatzen, hasieratik oso ondatera geha, eta bueno, luze guztitan diferentzik ateatzen nahi geha txandako beste aurkariei eta estropa ona egiten. Kalea ere mesede gaurkoan. Bueno, ez dakit, zozketako garaian denak 3 eta 4 eskatzen zuten, eta, bueno, ez dakit, ez? Kalea lehenengo taldan ere, San Perro lehenengo kale hortatik ez da inondo ibili, baina, bueno, kalea kale egin behar dena da norbere lana ondo eta gaur behintzat ondo egia. Ez dakit, igual begi bat kontxan jarrita ja da. Ez, kontxa begira, bueno, kontxa hor dago egia da, daizte dator, baina, bueno, noen arte egia zan ez dugu, arte guk espero genuen baila eman, eta guk urrutira begira ezin dugu ibili, ez? Astean hobetzen saiatzen, eta, bueno, gaur behintzat ondo ateatzen nahi da. Eskerrik asko, Iñaki. Bale, eskerrik asko. Luze honetan ere tartea gora doa, momentu batez 10, orain berriro 8. Astillero lehen, batipat bigarren luzearen azken metodan oso azkarri ikusi dugu. Ea orain. Barruan. Galiziarrak oso kaskar. Begira, eta kaleri utziz. Oso urruti geratu dira Galiziarrak. Begira, ze eragozpen hor. Arrauna libratzeko ere. Ekipo, 13 nahi. Buka eta buka. Buka. Josean, lana eskendu. Hor diaz, hor dira hori jota. Zeskatzen duen, lana, alegia. Galantarekin. Beste paladaren bila guteko, bukatzeko pala. Bat bukatu bestearen bila joan arrotu. Gaur kontzirik azkarren orain artean bitxan dauetan hori jo dugu. Astillero usteen barrura, Amarrera dira. Tiran 17, Kabo 27. Galiziarrentzat, egun beltza. Eta hori errenta zabaldu nahia. Orain txeskatu du gorako, beira olatua, hor txolatua. Astillero ere hor dator ba. Eta Zumaia Kabo baino 3 segundu bizkorrago. Momentu honetan, Zumaiak gauzak horrela bukatuko balira, 2 puntu jango lizkioke Portugaleteri. 7 jarriko litzateke, bihar jarraitu egin behar. Oso aldapa handia dute Zumaia. Baina, gaur estropada bikaina egin. Zaiatu egin behar da, ez da jakiten sekula. Ez moztutzeko arranketik, hori xe dio irakutzen. Premia ere bai, hori otarrak, alako estropa batena. Estropada egiten ari dira eta nik uste konfiantzaz eta erabat animatuta irtengo direla Hondarri biti. Astillero ere, barruan, da pixka bai. Lehen bezala. Lehen ere hemen txegin du. Azken egoi palak. Hori horentzat txanda, Astillero bigarren, Tiran izango da 3. eta Kabo azkena. Hemen da Orio, hor da San Nikolas ontzia azken txampan, 3 traineru, Kantabriaren aurretik, bai Orio, 20 eta 14. Ia 15, baina 14 apuntatuko ditugu momentu. Astillero, bai orain, 3 traineru, 9 segundu, 20 eta 24. Astilleroren denbora. Orain Tiran, 18, 20 eta 23 Tirane. 4, 5,
Eta handator, Cabo da Cruz, bai Cabo, 29 segundoko atzerapena, eta bai, Zumaiaren atzetik. Zumaiak 20 eta 42 egin du, Cabok 20 eta 44. Beraz, hori jo markatu du demorarik onena, 20:14 momentuz, bideo finixarekin eunenekoak zuzenduko dituzte berehala, hori da referentzia horrezko txandako lau handientzat. Gogoratu lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Urdaibai, orain Merkatal aholkuak. Agur bero bat berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Astear da, horrezko txanda eta lehenengo datua hemen duzue. Lehen txandako batazbesteko aizearena, ia 13 kilometroko abiadura, orduko, eta 8 pasatxo, bigarrengoan. Eta ekialdeko ikutu handiagoarekin lehenengo txandan, eta iparran nagusi alderantziz bigarrengoan, eta orain, iragarkien garaian komentatzen ari ginen, kanpoko aldean, Ibon, itxura hobesiagoa edo argialdia, ez? Bai, ala, ematen du, lehen bigarren txandan esan dugu, bueno, euri jasa hantiba gota duela, han kanpo aldean, kanpoko balizitatik ere aruntzago, orain badirudi, garbitzen ari dela pixka bat. 20 minutu falta dira, urak buelta emateko, ofizialki, badirudi dagoeneko, urak buelta ematen hasia edo, ote dagoen eta hor izaten dira askotan, eguraldi aldaketak eta izi aldaketak eta utzialdiak eta halakoak. Orain banderak, begira, barruko banderak nola duten. Bai. Emankizunarekin hasi garenean, orduan aize biziago zibilen, nabarmen, Ea ba. Poliki badato, zontziak. Bermeotarrak daude oraindikan estropaderemuaren kanpo kaldean. Seguruenik orontziren bat edo badira, zale asko, onuntza etorritakoak eta epaimaira igual abisuren bat, espada aldala, bidali horiek atzeruntz. Hori da, horra askotan gertatzen da, Donostia lehenbiziko kalearekin gertatzen dena. Jendeak gain gainetik ikusi nahi izaten du, eta ontziari gaineratzen zaio, metro bat aurrerago, eta azkenean patroiak zuzen joan, ezin. Aizearen eragina ez baita bakarrik traineruen inguruan antzematen, beste ontziek ere jakina, hor tokia mantentzeko eta badituzte eragozpenak, eta zale asko gaur hemen Hondarribian estropada ikusteko bildu direnak, eta besteak beste askotan bezala, Juancho Villarreal, eskubaloi entenatzailea handia ikusi dugu hemen, Hondarribiaren elastikoarekin eta animatuta txakurtxoarekin etorri da. Estropada bertatik bertara ikustera eta beste batzutan bezala posik bezarkatu dugu. Eta Agina Galde, eskubaloi jokalari handiaren aita, Julenen aita ere, hementxe klubaren barne laguntzen eta arraunlari izan dagoa baita, eta hor dago. Izan ere orain, Hondarribia loraldi bat bizitzen, nahi da egia esan, uraparretan dabiltza, herri osoa. Urtetik urtera gainera azten eta bai, berde horlegi kolore gero eta gero gehiago ikusten da. Gazteak, nagusiak, gizon, emakume, dandanak, arraun elkartearekin bat eginda. Loraldia, nabarmen. Gauza ederra da, bikaina benetan. Eguraldiak osatu nabarmen, orain bintzat. Ea ba, lau traineruak konto, Zurinaga beso altxatu eta ari da. Porrustaren bat badu. Ea ba. Solo estribó. Bandera txuria goian da, Jaun Andre. ¡Quieto, babo! ¡Atento! Itxasoko epailearen esku irtera, bai! Atzeraka Kaiku atzera gotera. Hor dira ba, Jaun Andre. San Juanek errenta, tida batean. Segundu bat Kaikuri, bi Hondarribi eta Urdaibai. Hori da zorro zibiltzea irtera. Eta San Juanek ere, igandean erauz egin zuen, bizi atera. Ritmoa, baina zua dariola, Nerean 53 pala. San Juan darra. Zer esan duen Zurinagak, Orain, Entxebare. Eman, gerokoak, orain eman. Begira Urdaibai, segundu bat bi galduta. Orduaz ba, lau traineruak, guazen aurkezpenekin,
Korta eta Lakaren ontzia. Kaiku, Zurinaga patroilanetan, eta azken estropadarekin konparaketa eginda Ibon, bi aldaketa. Horixe, aukera gehiagorako ez du, bi egiteko, gaur Larruzkain aurrean da, eta Zunbeltz Perez, Babor espaldan lehorrean. David Camacho eta Fernando Ruiz geratu dira, Camachok ligako estropada guztia jokatu ditu, eta hor estriborrean, batez ere estriborrean, mugimendu batzuk egin behar izan ditu Kortak. Medina laugarren tostara bota du, eta Baborrean ere Angel Mari Rodríguez, espaldatik 5. tostara ekarri du. Estropadaren buruan San Juan, segundu batera beste ontziak, eta Joseba Fernandezek, San Juandaren entrenatzaileak, post aldaketa egin ditu. 3 estriborrean gaur lanerako dira, Unai Pilakorta 4. tostan, hor iruditan ikusten dugun Arkaitz Goni veteranoa 3. eta kontrankean Carrillo eta Baborrean, bi ertzetan aldaketak. Inigo Artzalius espaldan, eta Anketi berriz, Jose Leibar, eta esan dezagun, Josebak traineru zaharragoarekin jarraitzen duela, asteburu honetan ere. Dana pare-parean dira, San Juan bera orain, segundu bateko atzerapenarekin. Ea ba, San Juan bigarren kaletik, ea orain. Kampo kaldean badirudi orain baldintzak hobeagoak direla Aleman. 3. kaletik ari da etxeko trainerua, ligako erregea, puntu bateko abantaila du Hondarribiak. Eta gaur Mikel Orbañanosek etxean 3 aldaketa egin ditu Zarauzko bigarren jardunaldiarekin konparatu. Estriborrean, Agoitz Irazoki lesakarra sartu da, espaldan eta Inigo Jauregi Tolosarra 5. tostara ekarri du. Eta Baborrean berriz, Peñat Egiazu horrek ikusten dugu, Mazatostan kontrankean eta Ekaitz Aznar sartu ditu. Horretarako Iñaki González eta Urko Redondo tostaz mugitu ditu Mikelek. Hondarribi eta Urdaibai estropadaren buruan, ligako bi indartsuenak, Kaiku, bira, San Juan ere, bira. Hemen Bermeotarrak Salsamendik prestatutako gizonak, eta Jon Salsamendik bi aldaketa egin ditu. 3. tostan biak. Txiki bat ere bai. 3. tostan biak. Txila Biude sartu da estriborrean. David Iglesias ekarri du kontrankera eta Baborrean berriz. Mikel Azkarate sartu da eta Bazterretxea Tebarra lanean da. Eta aipagarria gaur ere, Baborrean ikusten dugun ruga, azkeneko estropadan, estribor kontrankean zipoala. Hondarribik, segundutxo bat Urdaibairi, Kaiku eta San Juan gero. Eta hemen Arraun elkartean bere klubian Orbañanosek Euskal Telebistari egindako azalpenak, gaurko lanak hasi aurretik. Bueno, printzipioz egun polita guretzako eta gustatzen utzi guke gaur ere estropa bikain bat itea. Bai, printzipioz, itxaso pixkat emategue, baina nahiko estropa ere mugarbila emate du daula, barrungo itxaso hori izango ja, pare bat metrola, baina, iritzai ez da alde handik ikanango. Bai, liga egitea esan oso berdin dute joa, eta, ezingo dugu deskuidatu, aurkari handi ditugulako aldamenen, eta saiatuko gea gure mailiko nena ematen gaurre, eta saila jartzezkak gauzak. Baina ematen ari da bai, Hondarribia liderra, Urdaibai ere bai, Kaiku Laura, San Juanen irtera oso ona, baina orain eixago sufritzen ari dira Arroxak Ibon. Hori da, eta lehen 4. kaletik, Zierbena eta Kabo atzean geratu direla, Urdaibaik eutxe egiten dio, momentu. Ea ba. Urko Redondo horrean, maniobraren garai aldu da. Horiok 4 eta 56 markatu du, Garbi azpitik orain, hauek. Balka txikiarekin, Hondarribia eta Urdaibai berriz pestainarekin. 4 eta 54 Hondarribiak, Urdaibaik 4 eta 56, 4 eta 58 Kaikuk, 4 eta 51 San Juanek, denak aurreko txandakoak baino bizkorra. Hondarribik Urdaibairi bat maniobra ostean, gauzak ez dira asko aldatu orain. 5 Kaiku, San Juan 6. Kaiku aukeran, zerbait galdu du. Hondarribia eta Urdaibairen gerraren beste atal bat, gaur honetan. Alaxe da ba. Ze demoraldia egiten ari diren. Hondarribiak 8 garaipen, 8 jardunaldi irabazi ditu, Urdaibai 4, San Juanek bat. 3 Arraun elkarte hauen artean banatu dituzte garaipenak.
aurreko asteburuan Zarautzen, Urdaibai izan zen bietan bizkorrena. Eta hortxe dira orain, pare-parean. Hondarribia eta Urdaibai. Urdaibai olatuan. Baina olatu arkusten duen horren, Hondarribia gertu dezake. Kontzentrazioa bildurtzeko behar da horre. Horre nahikoa da batek askotan dioguna, batek alardi bat galtza, olatua galtza. Kaiku eta San Juan, 5-6 momentu oso garrantzitsua bi arraun elkarte horientzat. Atzean ez geratzeko dugu. Hala ere, hori joren demorak hobetzen ari dira. 3 segundu bizkorrago. San Juan, orain horrezko txandan atzetik doan. Begira, Kaiku nora etorri den, guztiak beste kalen da Kaiku estriborrera etorri. Aurrera, Xabier Ormazabal Arraraz jaunarekin. Ez dugu ondo entzuten, bere ala saiatuko gara berriro, ariren batekin edo badugu horre koskatxoren bat, eta horrela doaz gauza jaun Andreok, San Juan 8 segunduko atzerapenarekin, baina oraindik alor burrukan, heldu eta jarraitu nahian, Kaiku hortxe dute, bai? Biek. Hondarribia eusten aurretik eta Urdaibai ere lehiarako dago, nola ezpa, asko dute eta jokoan. Orain kontua da, Mikel, kanpoko arrantza portu hortatik barrua, horre baldintzak, olatu aldatu egingo. Ea ba, Hondarribia eta Urdaibai aurretik, ze burruka, bi traineruko atzerapenarekin, Kaiku eta San Juan gero. Nahikoa esan du Joseba Munarrize, orain zati hona. Traineru erdi bat, Hondarribiaren alde. Ea ba. Hemen, bi patroiak. Hauen arteko lehiaren zorrotza da. Haizea bera, Haizea bera. Ikustea besterik ez dago, pare-parean ditugun balizak. Barruko balizatako banderak. Lasai ditugu. Lehen euri jasa ikusi digula, baina orain nabarmen giroa gozatzen ari da. Hondarribia eta Urdaibai, ze burruka handia bien artean. Hondarribirentzat etxean irabaztea ederra litzateke, noski bermeotarren helburua aurkariari beretzalen aurrean bandera kentzea, hori motibatzeko izugarrizko argudioa da baita ere. Eta Kaiku bera, Luzio honetan, zera dator, abiadura berean dator. Kanpora galdu ditu 4 segundo, gero berehala beste pare bat, neutxe egiten dio. Ea ba. Burruka bolita jaun Andreo. Hondarribia eta Urdaibai. Armailak eta hemen bildutako jendetza guztia etxeko trainerua bultzatzen eta animatzen. Badirudi, ama Guadalupekoa pixka bat estriborrera datorrela bere kalean. Orain ziaborako kokatzean, Oso parekaturik sartuko dira baibol. Ikusentzuleok, erne maniobra garrantzitsua, baino garrantzitsuagoa izango da eta. Argi, Nik Urdaibai iruditzen zait, postaren bat. Parean dira igor. Ea ba. Ea ateratzean, Hortxe dira. Zentimetroren bat aurretik bermeotarra. Tostar diren bat. Kaiku hirugarren eta San Juan orain. Lan erditan 9:54 Urdaibai eta Hondarribirentzat bientzat. Kaikuri 9:50, San Juanentzat 9:54. Horiek baino bi gutxiago San Juan darre. Orain brankaz lana. Urdaibai segundu bateko errenta Hondarribirik. Kaiku 6 aspira, San Juan 11. Orain txip aldatu eta kanporako laneak, Ez du zer ikusirik. Horra estilo aldaketak ere, begira badirudi. Hondarribiak patxara gehiagorekin, pixka bat kostaura gehiago pasaz bukatzen du. Urdaibaik Petxuparen eta Korka, Aranberri burua hotz, mantentzeko eskatuz.
Ea badirudi gure eskuko mikroarekin lankideak Xabi Romazabal zituen arazoa konpondu direla. Ea zer dien Arraras jaunak. Berri saiatuko gara, Xabi Arraras, arratsaldeon. Arratsaldeon eta ongi etorria. Bueno, bigain hasi duzu estropadari, baina aldea ja da, 9 segundo aldea dio. Bai, hortxe hasi gea, zirtera bikoina egin dugu, beti bezala indartxu, aurretik jarri gea, baina, bueno, azkenekean, ziaboga eman da, ja pixkat atzian gelditu gera, eta goentxe hortxe, mantentzen ari gea, Kaikuri hartzeri badaukagun, eta geho, aurreko txandako hori jokin daukagu, horre diferentzio iguain 2 segundu guralde, ea mantentzeri badaukagun. Txazoa zeitxura, ematen du, egoera pixkat barretu indala. Bai, ala emateu, ez, pixkatxo bat. Baina, bueno, hori da baldintzak, ez, guraldiak ematen zu baldintza batzuten honeako izatenea, besteak txarreako. Baina, bueno, guko bain hori behar dugu, ez, zaiatu Kaikuri pixkat urbiltzen, eta gehien bat hori jokinea diferentzia hori mantentzeri badaukagu. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Arraras jaunak garbi finkatu ditu, momentu honetan dituzten helburuak, eta Erne, 2 segundutxo, Urdaibaik Hondarribiari, hause da momenturik onena Bermeotarrentzat, Ibon. Onena, pare-parean atera dira ziabogatik, eta azken 2 minututan, Urdaibaik, 3 segundoren markatu dune batez, badirudi orain, Urdaibarentzat momentu ona dela eta. Patioen momentua da, Ibon. Indarra behar da. Batez orain, hemen kanpora atera aurretik, Han ere beharko da noski. 2 segundan. Abek ez dira urduri jarriko, Kaiku zazpira, San Juan eta Orioren artean 5 segunduko koska, Arrosen alde, konparaketa egin da hor ere. Eta oso estropada gogorra berriro ligako 2 indartsuenen artean, Urdaibai eta Hondarribiaren artean. Eta Kaiku 3. tokian eusten, ea zer dioen Abando jauna. Bero Mari Abando, arratsaldeon. Bueno, San Juani ointxe bertan 7 segundo, denbora honean. Bai, nik betza dut, batez ere bigarrez luziena eta hirugarren luzia hor mantentzeri gara distantzia. Nahiko erregular, ikusten da aurretik ja beste estropa bat da bizela, eta gu hortxe zagoan dargaz borrokan. Aprobitzaten nuen japutxo betor, baixia baratu daula eta dano txanda desberdinak izan dire 3, eta ia 4. luzean mantentzen gara borroka honetan, batez ere goleatuan alde gaukagunean errekuperatzen dugu, batez ere azkenengo partian lehen egin dugu moduan. Hasiera batean, igual kale zozketarekin ez oso konten, baina horiok egin duenak ikusita ez dakit. Bai, bueno, azikeran txanda bakotxa desberdina izan dira, da lehenengoa aldia izan da 3-4 kalea mendebala jo dau, 2. iparra jo dau, eta orduan ez da izan aldea desberdina, eta oin baretu da izia eta guzti desberdina. Talde bakotxak izan dira desberdina, aizen aldetik. Oso ondo, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Hondarribik lanak ditu orain Urdaiberen atzetik. 4 segundoko tartea. Bermeotarren momentu hause da. Badoala. Lehen esan du hor zikina ote zegoen edo ez, kontua da badoala, Minuto! Horda, Bou Bizkaia trainerua, eta hemen 2 lehiotan kokatuta, Hondarribi eta Urdaibai. 5 segundo, Ibon. Bai, luze bakoitzean 5 segundo, azkeneko honetan. Momentu batez, 5 ere joan da tartea. Orain berriro 4, traineru bat oso osori. Hondarribiak orain ziaboga nahi du eta ziaboga behar du. Berriro ere estropadan sartzeko, Oraindik estropadan dago, 4 segundu baino ez dira, baina oso garrantzitsuak. Eta olatu bat gehiago, beti izaten duguna horrelakoetan, gaurko egunez, Ibon. Pentsa, zer den? Zer esan du Josebak, Guztiak behartu ziagoa hon bat egitera. Hortxe hoge da. 14 eta 59. Ziagoa oso ona Urdaibai. 4 gehiago Hondarribiak, 4 14 eta 54. Kaiku 10 15-0-0. Hementxe dator bat San Juan, Oriok 15 eta 13 markatu du lehen. Pasata San Juan. Eta San Juanek 15 eta 11. Eta iruditu zait Urdaibai hobeto atera dela, Ziaboga bera hobeo, eta azkarrago eta atera ere. 6 segundo orain, GPS-ak ematen digun datua, 2 traineru. 2 traineru, eta nahi izan ez... Azken luzean zartuta, 6. Nahi izan ezkero, dantzan ari da. 7 segundo orain, nahi izan ezkero Hondarribiaren kalea gurutzatzeko ere bai. Aukera.
Erne lankideok, goian dugun datua Ziabogakoa da, orain 6koa da diferentzia, 6-6 Urdaibaik Hondarribiri. Hortxe duzu datu egokia. Tartea da, tartea Bai. Hondarribik aprobetxatu behar ditu orain Bizpairu olatu, bestela Urdaibaik joango da. Kaiku ere 15era, Urrutitxo, eta berriro estropada hautsi dute ligako bi indartsuenek. Aurrera, Xabier. Arratsaldeon Frantziz, aldea orain 7 segundotan dago. Bai, alaxe da, estropada erdian horren gara, parean, eta, bueno, hirugarren luze horretan, pixkat estropada utzi dutela, bentaja hartu dutela, eta orain bentaja hori mantentzen ari direla. Bueno, 8 segundaraino igo da tartea, orain 6 segundu, azken luzean metro gutxi falta dira, zaukerak. Bueno, aukera beti badaude, itsasoa dagoenean eta gaur bezalako olatu ederra, bueno, olatu pare bat aprobetxatuz gero, handik aukera badaudela. Zaila dago, baina, bueno, aukera badaude. Hala ere, beste urte batez hemen giro parega bizitzen ari gara. Bai, ikusten ari gara, antolakuntza aldetik eta, bueno, jendeak etorri dela, berdea ikusten dugula nonai, eta, bueno, jendea treneraekin dagoela. Eskerrik asko, Frantziz. Bale, zuei. Argi dago bai, herri osoa dagoela bultzaka, ama Guadalupeko atraineroari, Urdaibaik hor eutxi eta eutxi biluze egin ditu, hirugarrengoan hautsi, eta orain tartea zabaldu nahian, eta zabaltzen. Ziabogan lau terdi, orain 7, Bermeotarren ere joan da, eta orain begira nola datozen, Hondarribia bera gurutzatzen, eta Baborrera gutxien joduena, momentuz Urdaibai. Kaiku kalea mantentzen, Hondarribia bi kale etorri da, begira nola datozen. Urdaibai lortutako errenta orain ondo babesten ari da. Ildia oso adirazgarria, itxaso zabalean gaur badagor lana. Eta beste segundutxo bat, Bermeotarrentzat, iru. Eta dagoeneko hemen barruan dira, baian barrukaldean. Orain olatu honen bat hartua izango da, Amunarriz. Hori eskatzen zuen Frantziz González Etxabarrik, Bizpairu olatu hartu beharra dago, egoera pixkat orekatzeko, ez da, eta hori da etxekoen nahia. Bigarren postuan bukatuta ere, eutxi egingo lioke lidertzari, bandera gehiago irabazi dituelako, baina puntotan berdinduta izango genituzke, Hondarribian lideraren etxean jokatu eta gero, eta Kaixa banderaren atarian, bi indartsuenak, Hondarribia eta Urdaibai. 8 segundo eder. Bermeotarrek gora egin dute azken egun hauetan, zarautzen ikusi genuen. 10 segundora ere bai, gaur irabazi ezkero azkeneko 3 banderak, bere egintzako izango lirateke. Eta nola, zarautzen koskarekin, 2 egunetan, eta gaur ere 8-9 segundu tartetxoa da. Bai, pixka bada hori. Hirugarren kaletik Urdaibai, gainerako 3 treneruak, karren segidan sartuko dira, lehenbiziko kaletik. Hondarribia norabidea aldatzea erabaki du, lehenengoaren bila dator. Horre etxekoak izanik eta estropaderemua hain ondo ezagututa zerbaiten bila, jodute hor, Amunarrizek eta bere mutile. Hemen ikusi izan ditugu, 0 kaletik, itxaso zabalean, itxate olatu handiekin eta, atzetik aurreak, Kaiku bera ere, gain gainean du, Hortxe dutela gainean. Gainean ezain nuke, uera arrebatu nahi ni. Bandera Urdaibairentzat, Jaun Andreo. Hor da Urdaibai. 10 segundu, 9-10, hor dabil GPS-ak ematen digundatu atantzan. Jaun Andreok. Olatu gainean sartu. Urdaibai, bai! 19 eta 54. Hemen da bigarren Hondarribia. 8 terdi azkenean 19 eta 52. Orain Kaiku. 0-0 Kaikuren denbora. Eta hemen dator San Juanen Nika Perezen agindutara. Bai San Juan. 28ko atzerapena. Hori jo baino bizkorrago. Segundu pare bat. 3. beraz Kaiku, 4. San Juan, 5. Orio, gero 6. Astillero. Urdaibaik 3. luzean lortu du tartea, hanka egin du eta gero tarte hori
lau segundu terdi, buruzari naiz, baina azken ziabogan, hori handitu zabaldu, iaia bikoiztu ere bai bukaerako luzean. Ea zer dioen Izort Zabalak? Izort Zabala, zorionak, estropada paregabea. Bai, oso ona, bai. Bueno, tartea azkenean, Hondarribiarekin puntuen berriketa. Bai, emozio dau, koroa erabazteko emozio dau, eta bueno, estropada politxik ikusi dugu. Hasiera baten ikara apur bat euki dugu, printzipioz kalerik onena laugarrena eta hirugarrena ziren, baina gero aurreko txandatan ikusi dugu lehenengo kaletik eta ondo zebilela eta apur bet ikara horregaz ibili gara, baina bueno, geure txandan nahiko ondo ibili gara. Hiru estropadatan 4 puntu kendu dizkiotuzue Hondarribiri, biharkoan zeitxura. Bihar beste estropada bata, bihar ikusiko dugu. Hanbe kalien arabera izango da, gora berak egoten die kalde batetik bestera eta ikusiko dugu, baina bueno, gu pozik gagoz batez be arraunien ondo gabiltzezelako eta bueno, arraunien ondo eginda aukera deukoguz estropadak irabazteko. Eta bueno, gero kalien arabera ikusiko dugu postu hobe hau edo txarra egiten dugu, baina gitxienez geure asmoa da ondo arraunien egin. Ondo, zorionak eta eskerrik asko. Bai, zuei. 8 segundu eder, ia 3 taineru Urdaibaik Hondarribiari eta Salsamendi hortxe ikusten dugu, bere mutilen aldamenean. Posik izango dira denak, pausu bat eman dute. Bai, pausu bat eman dute garbi aurren. Urte hasieran esan genuen, Mikel Azkeneko urte hauetan, Jon Salsamendi, Bermeon dagoenetik, nabarmena izan da, abuztuaren 2. erdialdetik aurrera, Urdaibaik orduan hatzen da bere honen ematen, eta aurten badirudi, momentuz ere, aurreko urtetan gertatutakoa, errepikatzen ari dela. Azkeneko hirurak irabazita, eta gaur ere diferentziak Euskorrarekin, 9 segundo. Ez ere 2. estropada erdian, hemen gogoratu 2. ziagoan, elkarren gainean zirela. 3. luzaren 2. erdian aurrera egin du, eta gero ziagoatik aterata orduntxe, Euskatu estropada tandik aurrera baitian etorri dira, bermeotarrak. Hemen estropadako irudirik ikusgarrienak errepasatzen ari gara, eta ea nolako balorazio egiten digun orain estropada bukatu eta gero Francis González Etxabarrik. Arratsaldeon, Francis. Hondarribiak gaur 8 segundu galdu, 2. hala ere, lidertzan aurreko garaipenekin hor dira, ez? Arratsaldeon, Francis. Arratsaldeon. Bueno, ez da izan posible. Bueno, ezin esan da, gaurko ere beraiek irabazi dute, Urdaibaik irabazi du, merito handiak eginez gainera, eta oso estropada ona, beraz, zoriona bereei. 3 estropadatan 4 puntu galdu dituzue. Bai, hala da, badirudi bain Urdaibaik bere momentu onenean dagoela, gu ez gaude gaizki, baina beraiek aurretik iristen ari gara azkeneko estropada hauetan. Biharkoa beste historia bada. Bai, hemen estropada bakotxe historia ezberdin bada, eta bueno, asmatzen duenak estropada eramaten du, eta bueno, espero ezagun gu bihar gau baino hobeto egotea. Ondo, eskerrik asko. Bale, zori. Francis González Etxabarriren azalpenak, eta esan dezagun, hemengo marken jabetako bat Urdaibai dala zuzen ligan, 19-21, gaur 19-44, Euskadiko txapelketa batean, 2009an Kaikuk 19-16 lortu zuen, eta gaurko garaipenarekin Urdaibaik 5. lortu du hemen Hondarribian, da etxeko traineruak eta San Juango biek, Kostabek eta Donibaneko lortutako beste 5 ere hor dira, eta hor ere berdinketa dugula, zelkapenean puntotan berdinketa eta palmarezean ere bai. Denean, Mikel Dakoroa jokoan Urdaibaik hemen, 2014an, 2010an, 2008an eta 2007an irabazi zuen. Hemen zelkapena, Urdaibaik 19-44, Hondarribiak 8 gehiago, Kaiku 15-era, San Juan 28-ra, Orio 30-era, gero Astillero, Tiran, Zumaia, Cabo, Portugalete, San Pedro eta Zierbena. Orain Hondarribiarrak doaz, lideraren elastikoaren bila, garaipen gehiago, beraz, berdinketa izanik zelkapen nagusian, elastikoarekin jarraituko du Amunarrizek, eta ea Oriok ordezkariak ere nolako balorazio egiten digun, Orio 5. gaur, Oriok behar bada, demoraldiko estropadarik txukunenetarikoa egin du, ea zer dioen Arostegi jaunak. Bueno, Iñaki, 5. denbora honian. Bai, gustora, esan, leheno esan dizuten bezala, garrantzitzuena gure tanda irabaztea zan, eta, ustenet txanda ondo irabazi deula, gaur lan ona egin deula, eta horrekin guztua. San Juanetik segundu pare baskas batera.
Bai, usten de bigarrengo txanda eta gero egualdia nahiko bera etorri dala izia, kalma etorri dala, eta bueno, horrek ez digu lagundu, baina bueno, esate izutena, hori gure esku ez dago, gure esku dagoen egin behar dugu ondo eta lan hona egin dugu. Biharkoari begira, zein tentzio? Bueno, bitu, lehengo astean esan genuen, gaur bai, bain arte egindako lanarekin ez gaude guztu egia esan. Eskailerak bosnaka da zeinaka errez jaisten dira, Zilipurdika baldima ere, eta goraka pausos pauso egin behar da, eskaloia banaka jo behar dira, eta bueno, bihar ere aber gaurko lan hori berresten dugun, eta bueno, numil, gaurko sentazioan horiek bere ganatzen ditugun. Osondo, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko. Arostegi jaunaren adierazpenak eta orantxe pasa dizkigute estropadako estadistikak, lehen Lutzean Hondarribi azkarrena, bigarrengoan Urdaibai, hirugarrengoan ere Urdaibai eta 4 segunduko tartea Hondarribiri, eta azken Lutzean beste 4. Estropadaren bigarren zati horretan eman du egurra Bermeoko kuadrilla. Bai, eta bestetik, aipagarria iruditzen, Mikel, hemen irabaztestuenak bi hauetan, bigarren egiten duela, alegia bien arteko kontua dela, eta horregatik puntu bakoitzak ikiragarrizko balio izango du. Eta zeinek esan behar txigun, 5 estropada faltan, hemen liga jokoan, liga bakarrik ez, oroa ere bai, hauten. 157 punturekin nola dauden. Halaxe da, 157 Hondarribiak, Urdaibaik ere bai, Kaikuk 132, orantxe doaz Bermeotarrak banderaren bila, eta bien bitartean orduzu ez elkapena. 8 jardunaldi irabazita, 8 ikurriña eder Hondarribiak, lidertza du, hortxe da, atzetik aurrera badator, Atejoko Urdaibai, lehiakor lehen jardunalditik, eta 5 jardunalditan garaipena lortuta. 3. Kaiku, banderarik ez du irabazi ligan Kaikuk, baina hor dabil, borontzearen jabea da, Ogo Olimpikoen garaian gara, eta podium gainean da, Ibon. Gaur ere 3. hauek, erregular oso. Eta horrezko txandako tokian ere sendotzen San Juan, ligako 4. da. Helburu hori jarri zuen Joseba Fernandezek. Bai jauna, eta horten ere San Juan darrek beste pauso bat eman egin dute. Bueno, hortxe da, arduradunen ontzian, elastiko zuriarekin, Gorka Aranberri hori ere baitu, Gaton Gazteari 3 puntu gaur, Gorka Aranberriri 2, Joseba Munarrizi 1, Aranberri da lider, patroien zelkapenean 12rekin, Osak 11 ditu, San Juan darrek, Perezek eta Olidenek 10, Alfonso Diaz Kabokoak ere bai. Txapela banatzen ari da orain bere mutilen artean. Banoren Bekeren burura. Kosta uralduta. Bueno, a ver, Banoren Beke zuti da, alaxe da. Azkenean, Goikotxea gertu du. Goikotxea. Horta Gorka Aranberri. Eta orantxe hartuko du. Eta seguru indarra hundiz aztituko duela. Zagartzazu alkate jaunaren eskutik. Hondarribiko bandera, Jaun Andreo. 3. 8 egunean. Bueno, 3. garaipena, zarautzen bandera bakarra izan baitzen. Ez da usta makala. Fresaria eta bandera Bermeotarrentzat. Eta Gorka Aranberri badoa ontzira, lehen bailen. Rua patroi, hori bakarri faltatu probatzeko. Postu hortxe faltatu. Probatu izango du hori, seguru. Lehiaketatik kanpo izan bada ere. Iglesias, gaur 3. tostan aritu zen, gaur kontrankean. Haure pixkanaka azkeneko 2 urteetan, hortxe, nire tokia egin du. Ea arraunak altzatuko dituzte orantxe, eta bere ala Xabir Ormazabalen eskutik beste protagonista bat, gaurko azkena izango da, Etxaniz jauna. Zumaiarentzat gaurkoa baita ere egun ona izan delako, zelkapenean Zumaia 8. izan da, eta Portugalete 10. Kabo Bedere 9. jokatu da. Gora arraunak, zorionak Urdaibairi, Liga bero dugu pilpilean, bihar Itxaso Zabaleko beste estropada handia Castro, Lakaixa Zari izango da, eta benetan alai indartxu posik Bermeotarrak. Gaurko garaipen honek zerbait gehiago badu, aurkari zuzenaren etxean lortutakoa da, Ibon. Hori da, eta balio lidertza eskuratzeko ez, baina zelkapenean puntutan berdintzeko ere bai. Urdaibai jakin izan zuen Eustalian, Hondarribia tope zegoen eusten, postu honak egiten, eta begira. Ari da, momentuz,
bere sari hori jasotzen. Aurrera Xabier Ormazabal. Bermeotarrak eta Oriokoak pozik, Zumaiarrak imaginatzen dut ere. Bai noski, gure pozik tanda irabazita, aurrenango aldiz da urten, horren zaio gain beste denboran, da lortu dugu. Estanda bakarrik, bai da, 8. denborarik onena markatu duzu gaur. Hori da, bai, oso estropa hona usten dut duela mutilak hasieratik bukaera, eta bai, hor azkenean behintzat kaboz hartu dut artean, beste inorrez lortu sartzek, baina, punto bat gehiago, 2 punto murriztu, eta, bizik ireuteko moguan. Datozen estropadai begira, auspo pixka bat. Bai, eta konfiantza pixkat ere usten dut emango diola mutilai, bihar Castroa jungo gea, ikusiko dugu, itxasua berriz kondizio hauetan baldin badago, zeatik ez bihar ere ez. Mi esker, Angel. Bai, zuei. Zergaitik ez, hori pentsatu behar du beti kirolariak. Zaila dago, bai, baina zergaitik ez. Zaiatu behar dago, hor dago erronka. Portugalet egizan ditu, 7. lekuak eta Zumaia azkenekora etorri, eta horrelakoak gertatu egiten dira, eta Zumaiak hori behar du, eta zaiatu egin behar dute. Aitzea, 3. txandan, horrezko txandan, 7,6 abiadura eta Mendebalekoa nagusi, bataz beste. Hor, une batean 2. tandan, hor Eurijasa bat ikusi dugu, belztu eginda, baina, estropa eremuaren kanpo aldetik pasa den Eurijasa izan da, eta gero nabarmen, itxas gorarekin batera, leunaldia eta utzialdia etorri da, eta hortik ere bai, iruditzen zait, 2. eta 3. barkatu 2. da lehenbiziko txandako ontziek, aizek gehiago izan dute. Itxaso Zabaleko estropada bikaina ikusi dugu hemen Hondarribian, ligako 2 indartsuenak aurrez aurre, eta Bermeotarrek, Urdaibaikoek lortu dute hemen garaipena, estropada latza, gogorra, ikusgarria, mutilentzat erosoa ez da, horrelako baldintzetan lan egitea, baina ikuskizunari begira, benetan mamitsuak gertatzen dira egun hauek. Ibon Gaztañazpi, bihar seguruenik Castron, pronostikoak hori dio, eta ez dakit beste horren beste, baina tankera hontako estropada izango dugu berez. Bai, eta gaur pixka bat olatu egon ikusi dugu, estropa eremua zeharkatu sartzen den biharrez, bihar Brazomarren zuzen sartzen da, popare garbi izaten da, gaur marea puntarekin tokatuko da, bihar korronteare gehiago izaten da, eta, zer gertatzen zaigun, liga bizi-biziri daukagu, 5 estropadaren faltan, eta bihar izango dugu, abuztuan, beste atal bat, itxasoko estropada nahi genituen, eta beira gaur izan dugun, eta bihar ere, arrauntzaleak ezin du egin. Itzordu ederra dugu eta. Gero Ibai Zabaleko estropadak izango ditugu, hor beste elemento batzuk, jokoa, zozketak eta bar, baina abuztuaren bukaerara heldu horretik Itxaso Zabaleko lehia berriro. Aizu Ibon, eta ikusentzuleok, bekaldean ere badagoela mamia, Zumaia gaur 2 puntu jandizkio Portugaleteri, Porturen egoera erosoagoa da, 11. toki horretan, baina oraindik badituzte 3 estropada. Aurten bertan, 2 gertatu da. Portugalete 7. eta Zumaia 12. Getxon eta Donostian okerrezpanago. Eta gauz horiek gertatu egiten dira. Oraindik bihar Castrora joan behar dugu, begira zer giro dagoen. Gaur San Pedro ere atzetik utzi dute bi treneruek. Treneru batzuk San Pedro Zierbena dagoeneko ari dira aldaketak eta egiten, eta gauza gertatu egin daitezke bihar, eta nola ez, Portugaleten, urrengo astean. Ea ba, poliki goaz. Bihar Castron, ea gaur estropada mundu honetara lehenengo aldiz hurbildu den Xabier Ormazabal lankideak hor, kluben armailan eta ordezkariekin nola bizi izan duen estropada eta leia. Aurrera Xabier, zure azken hausnarketa. Denetarik ikusi du gaur, itxasoa, haizea, euria, oain eguzkia, eta egoera guzti aldatu da lehen txaldatik azkenekora, sailkapena polita balin bat zegoen, orain politago dago, bai goian, bai bekaldean, eta bihar Castron gertuko nara begira gera daude. Oso ondo, mila esker Xabier, eta alaxe da, bihar eguerdian Castron izango gara, eta gogo galantarekin gainera hurbilduko gara, izango da tentsioa, eta ligak izugarrizko, mamia du hemendik aurrerako estropada guztietan. Ligak, Donostiako banderak, play-offa ere bai, eta demoraldi bukaera benetan ederra izango da. Ibon, eskerrik asko eta bihar arte. Bihar artean txizango gara. Zuei ere bai, mila esker gurekin izategaitik. Gora, trainero estropadak. Orain jarraian erne futbola 2. mailako liga izango duzu ikusgai, zestaut.